Oiana arriskuan dagoenean. Moris pinguino tigreari deitzen diogu. Gordelekura! Eta oianeko kuadrillari. Oianeko kuadrillari! Erreskatea! Zergatik doa bakoitza bide batetik, geroan behan berriro bat egiteko. Igor inoiz aurre egin digun etxairik aiztoena da. Ezingo gaituzte gelditu eta Oiana suntxituko dugu. Ez alda arriskutsua Oiana suntxitzea. Bada ordua koalari ipurdia berotzeko. Oso arriskutsua da. Ama berriro. Minik ez. Pinguinoa sutan ikusiko dugu. Eta haren lagungo gorrak tigrea baino adoretsuagoak. Bueno, orain egia esan apur bat bai. The Jungle Bunch. Begira egongo zarete egun osoan ezer egin gabe? Krispetak nahi dituzue? Bai, krispetak gozo. Zinemaretoetan urtarrilaren 12an.